Ikuspegiaren araberako osasun zerbitzua. Ordaindutako eszedentzia. Mendekotasun duten pertsonak zaintzeko eta familia larrialdi egoeretarako. Hitzarmen bakar batek ere ez dezala gainditu pobreziaren muga. Emakumeen prekarietatearen kontrako borroka egiturazko borroka politikoa da. Emakumeon liberazio segurtatuko duen errealitate bat nahi dugu. Dagozkigun eskubideak aitortuko eta beteko dituen egitura bat. Errealitate hori zor zaigu. Eta hori lortu arte borrokan jarraituko dugu. Horregatik gaur, emakumeok planto!